Bai. Bai. Bai, ni ere bai. Ni ere bai. Bai. Bai, ni ere bai. Bai. Bai, ni ere bai. Bai, ni ere bai. Bai. Bai, ni ere bai. Ni ere bai. Bai, ni ere bai. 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 Bai, ni ere bai. Bai. Bai, ni ere bai. Ni ere bai. Bai, ni ere bai. Ni ere bai. Bai, ni be bai. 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 Bai, ni ere bai. Ni ere bai. Bai, ni ere bai. Bai, ni ere bai. Bai, ni ere bai. Bai, ni ere bai. Ni ere bai. Ni ere bai. Bai, ni ere bai. Bai, ni be bai. Bai, ni ere bai. Nafarroa garaiaren ipar-mendebaldean dago Orreaga, Erro ibar eta Aezkoa bailaren artean. Ezinbesteko geldialdia da bertakoa Doneiague bidean doazen erromesentzat. Nafarroa garaia eta bera lotzen dituen bide nagusian kokatuta, historian zehar, pertsona, ideia eta kulturen igarobide esanguratsua izan da. Eta jakina, datorrenak beti uzten du zerbait, eta doanak beti darama zeozer. Baiadena ez da utzi edo ermandakoa. Gu, bertzeak bertze, gure hizkuntzari heldu dakogu. Baia lingua navarrorun oiundako gori, egu euskara erraten dakogu. Euskaldun guziek ongi etorri Orreagara. Hemendik atrako den 14. korrika ontara. Todo comienzo es una incógnita. ¿Consecuencia de una decisión? ¿Fruto del azar? ¿Bifurcaciones del espacio-tiempo? Nos referimos a eso que provoca ese primer paso. A ese pequeño compromiso que hace que nos movamos y nos lleva a veces a conocer, a pensar, a sentir. Y, ¿por qué no?, a sentarnos. Vaya compromiso. En el año 1985 me apunté a mi primer intensivo en Irún. Era un intensivo de 5 horas en el mes de julio. Yo tenía entonces 22 años. Empecé, pues bueno, con un poco de ilusión, luego dejé, volví a empezar, dejé y bueno, ya hace pues 4 o 5 años ya me decidí ya en serio. Empecé a estudiar bastante joven, lo que pasa que fue a un ritmo muy bajo y ya decidí hacer un último empuje fuerte cuando me quedé embarazada de mi primer hijo. Pues en el año 55, 54, 55. Hasi nintzen ja 40 piku urtekin, serioz. Eta zentzu horretan inpezaten nuen ezinezkoa zela. Zorionez posibla da, baina maitasuna da klabea. Und dann ernsthaft habe ich angefangen, als ich mit meiner Freundin zusammen, die halt Basker spricht. Und als dann als Kind unterwegs war, da haben wir wirklich gesagt, jetzt muss es sein. جيت عامين هادي وهادي واحد العام بديت كنتعلم اللوسكيرا باش نقدر نهضر مع الناس كاملين ونقرا الجرائد والتلفازة. J'ai commencé il y a 3 ans à apprendre le basque pendant que je faisais mes études à Paris. Los primeros barnetegis serían pues con 16 años o así. I started learning Basque in September of 1992 when I first moved to the Basque Country. Bueno, fue entonces, al empezar a trabajar, empecé ya a estudiar euskera. 25 ans, je me suis dit qu'il faudrait que j'apprenne sérieusement le basque. I started to learn Basque about 15 years ago when I came to Bilbao. En el 2003, el año pasado,
en una euskaletxea de Argentina. から3年前だと思います。最初は、ビトリアという町でエウスカラを学ぶことを始めました。Pues hará unos 6 años. Unos 6 años hará. Il y a 6 ans que j'ai appris à parler le basque. Fue hace unos 6 o 7 años cuando empecé y la verdad que muy a gusto. J'ai commencé l'an dernier au mois d'octobre. Era un niño, con un método que patrocinaba una bebida refrescante. Y el año pasado en el trabajo me lo ofrecieron por la facilidad de darnos ahí las clases y empecé en noviembre. Pues he empezado muchas veces. Yo recuerdo que fui a algunas clases en la noche cuando hacía la carrera en San Sebastián con el padre Altuna. Pues en el año 90 fue y a partir de ese momento ya pues entré en un proceso de encuentro con el euskera. Dicen que cada lengua refleja una manera de mirar al mundo. Dime qué ves y entenderé cómo miras. No, no es cuestión de mirar atrás. No queremos ver el euskara como un tesoro. Los tesoros se guardan bajo tierra y los encuentra un pirata tuerto siglos después. Vemos el euskara hoy como una manera más de mirar al mundo actual, que es de y para todos y todas. ¿Y tú? ¿Cómo lo ves? Zergatik hasi nintzen euskara ikasten? Koherentziagatik. Hori, gorria edo beltza izatea, feminista, ekologista, lemoiz kontrakoa eta hori, eta euskararen aldekoa. Nolabait poltsa berean zegoen dana. Bueno, fui a Francia a aprender francés, fui a Inglaterra a aprender inglés y después tenía la intención de ir a Alemania. Y entre medio me pregunté cómo puedo aprender otras lenguas y olvidar la mía. Nire ustez, herri berri heldu naizenean, nire obligazioa da hizkuntza ikasteko. Eta kasu honetan, hemen Euskal Herrian euskara ikasteko nire obligazioa da. Entzun dut euskeraz eta galdetu zergatik nik ez dut euskeraz hitz egiteko. Ikusi nuen oso importantea zela ama hizkuntza. Bueno, printzipioz nire lanagatik. Beharrezkoa da niretzat profila ateratzea. Gazteago nintzalaik, senditu nizun mensch bat. Ene familian transmisioa zbeitzen eginik, ene generazioan ekin. Maite dut eta gainera nahi dut egin solasia nire bilobakin. Nire amona euskalduna da eta horregatik euskara maite dut. Kanpoan zaudenean, gehien botatzen duzuna faltan aberria da. Lagunek hitz egiten dute euskaraz eta ni nahi nuke, no? Pilota mundua euskalduna zela eta gainero nire lagunak eta lankideak denak euskalduna ziren. Nire lagunek esaten zuten, ez daki inglesa edo frantsesa ikasteko, eta nire nengoen, baina zergatik zer, Iruñan gaude, ez? Eta euskara zertarako balio du, ez? Nik uste baina, zergatik naiz hemen arroz neure herrian, ez da? Es importante entender a la gente, me gusta además. Nadie me lo ha exigido y además estoy casada con una persona de aquí. Eskualduna izaiteko euskaraz mintzatu behar dut. Nik buruan nahi nuen edo neukan talde hura egiteko punk talde bat nolabait, gai hartan. Euskal Herrian egin ez gero ezinbestekoa zala. Ezin zala erderaz izan. Ez bainuke nahi euskara que le basque se perde. Ari nintzen pentsatzen, naiz menperatzen hizkuntz hori eta ari naiz defendatzen hizkuntz hori, beraz menperatu behar dut eta ikasi behar dut sakonki orain. Euskaraz bizitzeko, euskara
ikasi behar dut. Euskal Herrian banintzen, naturala zen niritzako Euskal Herriko hizkuntza ikasteko. Al estar aquí en Euskal Herria, pues tenía la necesidad de aprender para ser uno más. Ja baneraman Euskal Herrian 6 urte edo, eta ikusten nuen zati bat, gaina iruditzen zidan zati politi bat, galtzen garen nintzala, eta hori zen arrazoi nagusia, jakimina. Hizkuntza da kultura batean gauzan garrantzitsuena. Eta gogoan ditun hitz egiteko. Uste nuen eta galtzen nuela zerbait, hor maulen edo Suberuan, Euskaldun egin hitz baitira, oino? Euskaldun batekin maite mindu nintzen Estrasburgoan. Euskaldun bategaz enrollatu nintzen. Qué bonito eso de aprender una lengua por amor. ¿Puede haber algún motivo mejor para aprender algo? L'amour, maitasuna. Pero también el amor tiene sus altibajos. Que se lo digan si no a Romeo y Julieta. Ah, y de paso, que les digan que hace tiempo que no aparecen por el Euskaltegi, que se pasan el día de musuchus. Maitasunean bezala, hizkuntza bat ikastean ere izaten dira une gaziak eta gozoak. Hori bai, mingaina askatu eta dantzatzen hasten zarenean, Hizkuntza bakoitzak baditu bere zailtasunak eta bere errestasunak. Beti kostatzen zait konparatuz egiteko, ez dakit zergatik, baino ago eta hori ezin dut menperatu, ez dakit zergatik, baina hola da. Nori norren taula madarikatu horiek. Bai, zailtasunak guztiak, izugarriak. Ikasteko batez, hitz egiteko. Aski motibatuk ninduzun ordin etzen zaila. Egin 8 ordu lan eta gero beste 2 ordu ikasi zaila da. Zaila bai, gramatika, zer nori nork eta lehenaldiak. Adicto eta baldintza, pero bueno. Gaizki mintzatzen duzunean, huts bat egiten duzunean, beti bada baiti, ez beharrik. Baina aurkitzen dira jende batzuk trufatzen eta hori izan da lehen oztopua. Eta dendetara sartu eta egunon, buenos días! Eta egunon, mesedez, tomate batzuk. Los quieres rojos o verdes? Gorriak mesedez eta gogorrak ensaladarako. Estos están buenísimos, etxas nahikoa da, ezta? Bueno, oztopoak ez dut. Nahi baduzu ez dauz. 11.000 gertakizun, 11.000 mozkorraldi, 11.000 ligatze saio eta batzutan ondo eta beste batzutan gaizki. Ez dakit, baina bakarrik bere bat alde zaharran Bilbon Lizarden bada oztopo bat. Gaur egun Nafarroako gobernuan deno dakigun nolakoa dauden gauzak, ez? Teke galdetu zidan, zu euskalduna zara? Eta nik esan nion, bai, gutxi gora bera, ikasten ari naiz oraindik, baina hitz egiteko gai ba naiz. Eta bere hurrengo izaldia izan zen, bueno, por favor, coge esos micrófonos que hay ahí, ponlos ahí, porque... Osea, berarentzat ez nintzen euskalduna. Osea, nik ikasi nun euskera Bilbon gabeko 12etatik 3 arte. Osea, gero etorri, errestasun handiak izan dituk eta errestasun batez, ez da? Bueno, egunero joaten naiz ordu 2 euskaltegira eta oso gogorra da. Ze gero joan behar du lanera. Ilusio egiten baduzu, maitasuna egiten baduzu errezagoa da. Eta errezagoak dira gauzak. Euskaraz ezkontza ez da zaila, baina bizkanaka ikasi behar da. Zeinbat eta gehiago ikasi orduan eta
ikasteko gauza berri atxemaiten dut. Hasieran batez ere, gau eskola zahar batean apuntatu nintzen eta bat batean desagertu zen atxilotu zituztelako irakasle guztiak. Zaila, pixkat zaila da. Niretzako gure kasuan zailtasuna handiagoa zeukan zergatik galderari erantzutea. Eta orduan hori erabiltzen genuen gure zonaldean asko erabiltzen zen gauza bat zela zertikan. Eta gero esaldia, guretzako oso zaila zelako esatea edo lako, edo eta, edo bait. Batean atzagak bota zuen zertikan. Galdera, botatzea guri zertikan, urrengo aste osoa gu pasatu genuen zertikan hori esaten. Zailena da gero erabiltzea. Behin lekeitora joan ginen. Eta lekeitoko okindegi baten sartu, eta gure garai hartako euskararekin hasi ginen, emango didazu ogi haundila, barra haundila, ogia, esan nahi dut, ogi de, eta bestaldean zegoen Andrak esan zigun, decidme en castellano que tengo mucha gente en la tienda. Bere burua munduaren zilbortzat daukanak oso bakarrik behar du egon, eta ilunpean. Jakituriak ez eidu lekurik hartzen, ez eta pixurik ere. Izan badira amaren sabelean ikasitakoak gogoan dituztela diotenak ere. Horiek bai jakintxoak horiek. Baina nor harrotu daiteke jakituria genetikoaz? Ze balio du jakituriak erabili ezean? Egunero ikastele da zerbait. Eta baliteke, egunero zerbait ahaztea ere. Maitan azazu gutxiago, eta gozan azazu gehiago. Mesedez, porfa, s'il vous plaît. Bueno, inoiz baino gehiago erabiltzen dut, hori bai. Familian erabiltzen dut inoiz baino gehiago, bi alaba ditudala eta gauzak nire egunerokotasunean sartu direlako. Orain ega talde bat sartuta nago, kanpetzun, eta hori egunero erabiltzen dugu euskara. Egunero, hemen gobernuan, Euskal Gobernuan, eta gero lagunekin, eta gero kalean, leku guztietan. Maite nuke, baina ez dugu ohitura. Oraindik aurrera ja, gehiago, baina gutxi. Normalki erabiltzen dut euskara nire lagunekin, nire familiatarkoekin, baina lanean, ni medikoa naiz, ez hainbeste. Bai, lagunekin, ene ingoemena aski euskalduna duzu. Me ez lantegian adibidez ez. Batez ere laneko jendeekin. Hitz egin behar dut noizen behin gure afiliatuekin, hitzaldi batzuk eman, oso zaila da nirentzat, baina sartzen naiz. Hemen Euskal Telebistan jende guztia euskalduna da, eta gu artean, erderaz batzutan be erabiltzen dugu, baina orokorrean euskeraz egiten dugu dana. Han pauen beste ikasleekin beti euskaraz mintatzen naiz. Eta gero nire lagunekin, nire mutil lagunarekin, eta hori. Nahiko gutxi. Egunero egiten dugu etxean beti, lagunegaz be, umeagaz beti. Gurasoekin, ikastolan, pixkat. Trato de usarlo poco que sé. Eguneroko bizintza eta eguneroko beharretan euskeraz erabiltzen dut. Frontoietan ere aukera asko baditugu, baina zaila da pauso hori ematea. Gasteizen bertan nire harreman gehienak esango nukenik euskaraz egite ditut. Asko erabiltzen dut, ni euskaraz bizi naiz. Delegadoa eta fisio euskaldunak dira, baina gutxi hitz egiten dut. Orain ardetegian lanean laguntzaile gisa ari naiz. Eta hango jabearekin ere euskaraz mintzo naiz. Baina etxean euskaraz, nire bi alabakin eta emaztearekin, eta gustatzen zait, bi alabak euskaraz aritzen entzutea. Gehien bat lanean. Nahi gure etxean emaztea eta biok eta gure lau seme alabak,
gure etxean, etzeon besteik, guk euskaraz egiten genuen. Ala jokalerekin eta teknikarekin edo nola mintzatzen zaidan, euskaraz mintzatzen zaidan edonorekin. Gero eta gehiago, eta bueno, ja atrebitzen naiz kalean ere gauzak esatea euskaraz. Musika euskaraz egiten dut, eta orduan norekin egiten dudan beraz euskaraz, musikaren bidez mundu osoan egiten dut euskaraz. Son aquellas cosas que pasan de mano en mano las que perduran. Dejar el futuro en manos de generaciones venideras sería desentenderse del presente. Algo así como el tan manoseado, yo no, pero mis hijos sí. ¿Y por qué no plantearlo todo en afirmativo y decir, yo también? Ni ere bai. Heldu orainari eta luzatu bostekoa etorkizunari. Guk gure esku dagoen guztia egingo dugu hala izan dadin. Bizitzeko estima, estima handia. Ni lorpenik handiena mundu honetan, alde hortatik, nire familiari euskara itzultzea izan dela, ez? Euskara gabe ezin da euskal kultura ezagutzea. Serio hasi pues, hitz egitea eta jakitea. Gauzi zoragarriena, ez bakarrikan euskaraz mintzatzea, baita ere, euskal kultura, konprenditzea, ulertzea eta sakontzea, neurtxo batian. Nire buruarekin, ados egotea, nire buruarekin lasaitasun handi bat hartzean. Gauza batzuk euskaraz daude eta hortik kanpo ez daude. Nik esana daukat eta uste dut bertsolariak ulertzeko bakarrik merezi duela euskara ikastea. Orain, ulertzen dut, gauza gehiago, no? Iduritzen zait oso urrats normal bat da hori egitea euskaltzale batenako. Euskaldunek ulertzeko oso importantea da. Ireki dit beste kultura bat, beste gizarte bat, eta beste harrimana nire ariskiriarekin. Nire gizona holan oso arrota egoten da. Beste mundo da niretzako, beste ambiente. Mundu bat ezagutzea. Mundu bat baino gehiago, bai. Ez, niretzako oso aberasgarria izan da. Richez, aberastasuna. Hizkuntza berri bat hitz egitea beti aberastasun bat da. Euskara beti zabaldu ditu ate asko. Ez dakit, ze ate zabaldu, ateak itxi ere baiz da. Garai hartan zunak izaten zen, ez? Nola arraio egingo duzun, hori ez, gaztelaniaz abestetik pasatzea euskarara. Eta ordea, esaten zutelako gaiara, hori ez, ateak itxiko zizkigula. Eta nik esatu dena ordea dela kontrakoa, intzuzen ere ez, niri izugarrizko ateak ireki dizkidala, oain posible dudan bezala frogatu ez, tale. Esperientzia polita. Adibidez lagunekin, batez ere alabekin, hitz egitea, euskaraz, gure hizkuntza, hori izan da, bene-benetan opari galanta, polita. Hizkuntza bat eta kultura bat eta bakarrik bat ezagutzen zuen pertsona nintzala. Hori izatetik bi izatera pasatu da eta gainera bigarren hau da euskara bihurtu da nire bizitzako, nik gaur egun euskalduna naiz. Nire herria ezagutzeko beste aukera batzuk, ez da? Jendearen hurbiltasuna. Bai, argi dago. Bai, irabazten dut lagun pilo bat. Bai, hori dudari gabe. Mandit hizkuntza bat idazteko, netzako oso importantea dana. Hizkuntza nirentzat ez da bakarrik komunikazioko sistema bakarrik. Bada beste gauza estrukturala psikologika eta ohiturak eta mentalitatea eta gauza asko da. Beste pensamendu bat, beste modu bat ikusteko mundua. Euskal nortasuna.
Asko aldatu dela diote, baina Bilbo beti Bilbo, zelan ez. Besteak beste, euskarak aldatu du Bilbo. Euskal Herriko bazter guztietatik bertaratutako euskaldunek, eta bertan euskaldundu diren bilbotarrek batez ere. Gaur, Bilbok badu bere euskalkia. Euskara batua deitzen diote, baina aski litzateke euskara esan da. Lehen, Mikel, Bilbaoko ibaia putzu sakon eta ilun bat zan, eta zuaketen okurtukok, euskara pobre eta gazi bat aterazten duten handik nekez. Bai, Patxo, eta orain zuen birtute, zuen indarrez, Bilbaoko ibaia arrainkaka jalez bete zaigu. Eta arrain horiek ez dira da mubleak baizik eta korkoiak eta hori ez da gutxi. Ez da gutxi ez. Halare, Mikel, kontatu didate Bilbaon, Errekalde berrin, 27. kale kantoian, negu gorrian gizon bat euskeraz lana eske zebilela, ega titulua izan arren partiduko karneta ez daukalako. Bai, Patxo, baina gero gure birtutez, gure indarrez, Bilbaoko ibaia itsaso zabal eta urdin bat izanen da. Eta ekako ikasleak biluzik bainatuko dira ilargi argitan. Eta gu denok, edonon jaiotako bilbotarrok, tirantedun praka larantziez jantzirik ibiliko gara kaletatik. Mikel? Libro. Eta aske. Eta aske. Bilbo, 2350 kilometro egin ostean, 14. korrikaren helmuga izango den hiria. Euskararen eremu eta erronka dena aldi berean. Izan ere, jakintsu batek zioenez, etorkizunean euskararik izango bada, Bilbon ere izango delako izango baita. Galdera latza da hori. Ez nahiz baikoa zentzu hortan, zeren ez baita osoki gure esku hori. Niri optimista naiz, baina beti optimista naiz. Igual zaila, zaila ikusten dut, bai. Baina, bueno. Nik uste dut esfuerzo egin behar dugula denak. Zaiatu mantentzen, ez dakit zenbat mila urte daga jendea bazkera egiten eta pena izango ditzake galtzea. Jendea hitz egiten dut euskaraz cada día más, no? Egunero erabili behar dugu, eta hau da apostua. Optimista naiz. Hor egongo beharko gara defenditzeko eta baitaren bizi irauteko borrokan egon beharko gara. Euskara bizi irangotean, baliteke. Etorkizuna kosta kosta, baina salbatuko dela. Kostata, baina bai, uste du baietz, Bai, denboraren poderioz, bai. Uste dit, pode publikoek indarrabo beharko titzie egin. Adibidez, ofizialtasunaz bus. Zaila da, zeren eta hemen adibidez iparraldean badituzu euskaldun zaharrak ez dutena nahi euskaraz mintzatu. Baikor izan nahi dut. Egia esan da, nik ez dut euskarari buruz itxeropen handirek izaiten. Oso baikor nau. Ikusten duten ez da etorkizun argitsu bat, baina zeharo iluna ere ez da. Lehenik aitatxo izango naiz eta nire alaba edo semea erekin euskaraz hitz egiten nahi dut. Noski. Bai. Ni espero dut euskaraz bizitzea. Etorkizuna, bai, aurrera joan daiteke, bai, zergatik ez. Baikorrez banintz, ez nuen euskaraz baliatzen segituko. Nire etorkizuna euskaraz begiratzen dut. Etorkizunari begira nire hiloban dagoz.
Nahiko nuke Euskarak bizitzia egoera lasaiago bat eta normalago bat. Hau da, gu beste edozein herri bezala bizi ahal izatea mundu honetan Euskaldunak bezala, ez? Zoritxarrez, erne ibili behar dugu, konfiantza pixka batekin bai, baina ez dut uste etorkizuna bermatuta daunik inunik ere, ez da zoritxarrez. Etorkizunean nik uste dut Euskal Gizartea gaur egungoa baina euskaldunagoa izango dela. Lehenengo urratsa da garrantzitsua, ezinbestekoa. Pausorik ematen ez duenak ez du hankarik sartzen, baina ez da aurrera egiten ere. Hizkuntzak munduari begiratzeko modu bat diren neurrian, begirada guztiak dira beharrezkoak. Zurea, nirea, gurea, euskara guztion ardura da. Bakoitzaren ahoan soinu ezberdina hartzen baitu, eta jakina, denok baitugu zerbait esateko. Ze axola dio non eta noiz eten ziren gure zilborresteak. Gaur, bizi eremu bera konpartitzen dugu, eta aski da eskua luzatzea elkarrekin topo egiteko. Ibilbide luzea dugu aurretik, eta beti izango da errazagoa lekukoa eskuz esku badoa, belaunaldiz belaunaldi, oinez oin. Bidea ibilian egiten delako. 2 urtean behin izan ezik, 2 urtean behin. Zorionak aeka, zorionak korrika. Eta utzidazue orain ohar txiki bat egiten, hemen bilduta, baina euskeraz ez dakiten egin. Demen maten, tout le monde, al euskaltegi, aprende la langue basque, euskera. Mañana todo el mundo al euskaltegi aprender euskera, que es de lo que se trata. Agur! Jakiten dezkagu, mierda, korta. Txos! Uniformazio kauen la leche. Aukeratu hoberena. Gauza ukorre... Adibidez, irin, euskaraz, irin, hau da bere-berez. Erabakigarria. Ez dut ulertzen, parkatzu, Baina galdu naiz, zein zan galdera? Oian, mase gaizki!